gonbidatu berezia eta maitea dut gaurkoa, Inigo, eskerrik asko hemen egoteagatik. Eta beno, Inigo Martínez Peña, filosofo, idazle, irakasle bikaina, zelan zaude? Joe, holako aurkezpenarekin primeran eskerrik asko garazi. Niretzat ere plaserra da hemen egotea. Eta hore bat, esan bezala izan ginen ikasle eta irakasle, eta hainbat urte pasatu ondoren eukitzea horrelako jarraipen bat, niretzat oso pozgarria da. Zentzu ematen dio lanbideari, noizbait esan dizut. Eta horrela da, irakasleok egiten dugu dolu txiki bat, ez? Urtero agurtzen ditugu gure ikasleak, gu gero eta zaharragoa gara, baina gure ikaslea beti okate adin berdina, eta berezia da, ni beti nabil 16-17 urteko gazteekin. Eta batzutan hori galdetzen dugu buruari, ze izango zen honen bizitzaz edo beste honen bizitzaz, eta agurtzen ditugu eta askotan ez dakigu ezer gehiago, ez? Eta horrelako jarraipen bat egotea gure kasuan bezala asko eskertzen dut. Eta niri hunkitzen nago benetan esaten duzun hori, eta baita ere, badakizu oso garrantzitsua izan zarela niretzat, eta ziur hainbat eta hainbat beste ikaslerentzat ere ziur nago. Bueno, mi esker, bai. Beno, gaur aldatu dugu arduen, naiz eta biok nahi genuen ardaukopa bat hartu, baina oso goiz da eta gauzak egin behar ditugu, beraz, ez zen egunik obrena. Baina, eskertu nahi dizut berriro ere, hemen egotea, Iruliruli 5. kanta honetan, hemen, Durangoko Arte Historia Museoan, ezarela egon aurretik, ez dakiz zer iruditzen zaizun. Jo, zoragarria, oso polita, lehenengo ezagutzen duela eraikina, eta, gelditu naiz, sartu naiz zenean, pentsatuz bueltatu behar naiz. Egin behar dute bisita bat lagunekin edo seme-alabekin eta bueltatze bat eman, bai. Zike pendiente gelditzen zait. Gainera Durangoko bonbardaketaren inguruan ere badauz atalak eta bideoak museo honetan, eta Gernika asko sospetsuagoa da, baina beste hainbat herrialde baditugu edo herri bombardatutak izan zirenak eta memoria egitea zentzu horretan. Oso interesgarria dela museo hau zentzu horretan baita ere. Lagun historialari bat dauka, Zigor Olabarria daukala eginda ikerketa historikoa Otxandio eta Durangoko bombardaketaren inguruan, horren inguruko tesia egin zuen, eta buruan neukan noizbait etortzea, eta gaur izan da. Aitzaki hona izan da, eta gero itzuliko zara. Bale, eta galdetu nahi nizun, momentu honetan, zenbat esango zenuke, zenbat mandamentu hipermoderno hausten ari garela, edo betetzen? Baten bat, ez dira guztiak esan behar, aipatzen dituzun guztiak liburuan, baina... Claro, ez que niri aipatzen duena liburuan da guztia sufritu ditu dela, ez? Gehiago edo gutxiago, eta zauri horretik idatzi ditu dela mandamenduak, ezen, gure bizimodu hipermoderno abiadura asko honek ze inertziara bultzatzen gaitu, ez? Eta orduan inertzia horiek azalduta, esan bezala, dana bete. Momentu honetan, ez dakit, ez nahi sentitzen horiek betetzen dagoenik beste, ez dakit, patxada eta gusto batekin nabil. Eta mandamendua dira beti, uste dut, berez, kapitulatan dauden agindu horiek izan aldira ere gozagarriak, baina mandamendu bihurtzen direnean ja hor dago salto bat, ez? Orduan hori zen, egia da, liburua orkestra joan nintzenean Andoainera, elkarrekoekin, sentitu nuen performance bat egiten nengoela. Hartu nuen Bilbotik kotzea, gelditu agiunden ordu batean Andoainen, utzi nituen umeak eskolan, egun euritzua, bidean nijoala atzeratzen nengoen, autopistatik, gero ara heldu eta ezin aparkatu, eta azkenean korrika, antzuden kazetari pari bat, eta orduan heldu nintzen izerditan arnaz estuka, hipermodernidari buruz hitz egitera, eta esan bezala ia, argi daukat, betetzen dudala. Horreko gogorarazi dit, bere garaian elkarrizketatu genituen Alborde Films produktora txikiko emakumeak, noiz agendatik elkarrizketatu genituen, eta haiek nolabait aipatu zuten paradosa ederra paradosa gisa dinot, zala basaintzaren inguruko dokumental bat egiten, haien bizitzaren zaintza guzti salbo batera utzi zutela, eta pizkat gogorarazi ditzuk esaten duzuna. Bai. Hor daude gure barne gatazka, kontraesanak, eta horietaz pizkatzu bat ikastea, agian umorea bebai lagungarria da, Freudek epatzen du supernia, eta liburuan mandamendua eta daukagun hori ahots hori, agindua betetzera ematen gaituena, eta desaktibatzeko modu bat umorea da. Ni liburuan ere saiatu naiz pizkat toke ironiko umoretsua ematen,
ez dut uste lortu dudanik, lagun batzuk esaten zidaten kontrakoa, kapitulo bakoitzan kolpe bat jartzen zutela eta iaia bozalarien rin baten moduan pizkanaka kau heldu arte. Ez zen nire asmoa, baina egia da umorea kostatzen zaidala. Tragediarako joera gehiago daukat, baina bueno. Ez dakiz ere esan, nik uste dut badeko zula zure umorea, baina egia da WhatsAppen bidez saia den heinean, agian liburu baten bidez aurpegia ikusi barik eta abar baita ere zailtasun handiagoa dagoela. Bai, arte handia behar da umorearentzako, ni asko estimatzen dut umoregileak. Eta, bueno, drama errezago ateratzen zait. Ez dakite orokorra den, baina, bueno, egia da umorea asko laguntzen duela, bai, gure bizitzaren mandamendu batzuk desaktibatzeko, eta, bueno, horiz izan da alegina. Funtseskoa iruditzen zait. Eta beno gero entzulegoak ez badaki, gomendatuko diogu zure liburua deitzen dela mandamentu hipermodernoak eta subtitula izango litzateke egungo inertziak zalantzan jartzen. Oso beharrezkoa dela. Eta batean esan diguzu ja, baina zure beharraz gain zergatik idatzi duzu liburu hau edo zergatik kontsideratu duzu, agian beste pertsona batzuentzat baliagarria izango zela edo... Bai, uste daudela bi mailako motiboak ez, bat, ez dakit, gure egungo bizimodua ulertzeko ahalegin horrek, pentsatuz, kontzientoa bagara gure inertzia batzuetaz, agian askeago buelta eman aldiogula, zalantzan jarri edo jarraitu, ez? Baina, bueno, behintzat, apur bat saiatu gure bizitzaren, egungo bizitzaren deskribapen bat egiten, horretan bestera batera murgiltzeko, ez? Orduan, bueno, ez ezazu denborari galdu, kapitulo bat, igual oso ohikoa, danok gaudela estresatuta eta presaka, bidaia ezazu, eta orduan, bueno, bai turismorako eta bidaietan eta oporretan denbora aprobetxatzeko beharra, ez izan astuna, ematen dudana oso arina behar duela izan. Bueno, horrela doaz, ez, mandamendua bata bestearen atzetik aipatzen, ez dira 10, baino gehiago dira, ze 10 mandamendu horiek gainditu behar nuen ideia erlijiosa hori. Baita ere, egungo produkzioa delako adiktiboa gero eta gehiago, ez? Orduan, ene gehi bat jarraituz, uste dut, ez dakite orain ez dugu hartzen zen batera diren. Bai, zut 17 irakurri berri du alako baita ere, baina banekien ezin zuela borobila izan. 21, 17, edo baina behintzat ideia horrekin, ez? Jarraipen bat eduki aldutela mandamendu horiek. Bueno, orduan, motibo bat izango zen hori, ez? Eta gero beste bat, pertsonalagoa, intimoagoa izan zen, gerora konturatu nintzen, eta hasieran aipatzen dut, gure aita hil zenean, aita zen hartzaia, eta esen bateri hipermodernoa. Bera, ez dakit, bere mundua zen aurreztu, familia gehiago zaindu, konsumoaren ideia hori zeukan bat ere garatua, eta guretzat... Eta naturan ibili baita ere, ez da? Bai, hori da. Bai, horrela da, bai. Eta gu berriz hiriko umeak, konsumo bidez eta individualtasun gehiagorekin. Orduan, konpartitzen genuen etxe berdina, espazio berdina, baina arrotza ginen. Belaunaldien arteko arrostasun hori pairatzen genuen. Eta bera hil zenean, ikusi nuen nire burua irakurtzen soziologia, filosofia politikoa eta horrelako saiakera batzuk, nahiko modu kompulsiboan, ez nekien zeraten neukan behar hori, eta esan bezala gerora konturatu nintzen behar nuela gure inkomunikazio hori, zebera askotan, guazen paseo bat ematera gona, eta kontatuko izun nire garaiko gauzak, eta, oro har, nire tendentzia zen, ez esatera. Gero, errun eta damu eta pena hori sentitu nuen, eta orduan agian nire dolua egiteko modu bat ere izan zen, nola ulertu, garaien arteko talka hori. Egia da garai guztietan dagoela, belaunaldi berriek bere bidea egin behar dutela, baina pentsatzen nuen agian gure garaian bereziki zaila dela elkarrizketa hori, belaunaldien artean, ze, berriena gurtu egiten dugu, zaharra oso harin gelditzen da zahartuta, desfasatuta, eta konsumo gizartearen joera dela berriztea etengabe, eta orduan, zentzu horretan nire kezka ere bazen nola mantendu bizirik belaunaldien arteko elkarrizketa ez. Orduan, bi ari horiek planteatu alditut bai. Eta nola ikusten duzu bilakaera, niri asko gogorarazten dit, beste hainbat influentziare egongo dira, baina zuk erakutsi zenizkidan, bere garaian zuk erakutsi zenizkidan, bi influentzia gogoratzen dizkit, Zygmunt Baumanen
likidotasun edo gizarte likido hau, eta gero beste alde batetik Lumarinoven prosak gehiago, bueno, prosak gutxiago, alderantziz esan dut, eta Platon gehiago eta filosofia gehiago. Ez dakit beste iturririk aipatu dezakezun, eta baita ere esan duzun moduan, ez dakit, nola ikusten duzu bilakaera hori, ezta? Sistema beti aurkituko dugu bidean, beti jungo da sofistikatzen, orduan agian bai esparru horiek, belaunaldien arteko esparru horiek, bai aldendu egin direla uste duzu, geroz eta alde handiagoa dagoela, edo ez. Zetik, zu lehenengo klasea filosofiakoan irakurri zenigun esaldi bat Sokratesena, gaur egungo gazteria ustelduta dago, Sokrates esaten zuela, norbaitek aipatzen zuela hau. Eta hori esaten da belaunaldiro, musikarekin, roka bere garaian, orai reketoia, zelako esaldi edo galdera luzea egin dizudan markatu. Bai, kontu asko aipatzen dituzu eta interesgarria. Niretzat, ez nuen jauzi nahi halako jarrera nostalgiko batean. Nire tentazio ere bada, badaukat, baina ez dut uste inora bueltatu daitekenik, ez dago paraiso galdurik. Eta orduan, kontua ez da liburuan irakurketa nostalgiko bat egitea, esan lehengo belaunaldiek ze ondo eta guze gaizki ez. Nun dago momentu hori ez? 20. mendeko bi gerrate mundial, 19. mendeko industria holtza ekarritako esplotazioa, kontua gehiago da, bizigun garaia, bere argi-itzalekin, nola ahalik eta modurik egokienan eta bizigarrienean aritu bertan, ez? Orduan, joera hori egon badago, belaunaldi guztiek leporatzen diete urrengo belaunaldiari gero eta txarragoa direla. Topiko bada eta hortik irten behar dugu. Orduan, nola bihurtu ere solaskideak. Guztiz ulertu gabe, jakindaiek bere bidea egin behar dutela, baina nola mantendu belaunaldien arteko solasaldia sermoia bota gabe. Bestela jausten gara hor, Sokratesek modu pixkate, ironia handia da ikustea, esaldi hori aplikatu aldugula edozein garaira, transhistorikoa dela. Orduan, batetik hori lotuko nuke aipatu duzun Platon gehiago eta prosa gutxiago, ez dakit, igual biako minatu behar dira batzutan, baina hala ere... Depende, kasua hori da, bai. Baina hala ere, Platon hartzen badugu elkarrizketa filosofikoaren eredu, pizkan nire galdera hor da, ze punturaino elkarrizketaren artea berreskuratu behar dugun, elkarrizketa bizitzari balio berezi bat ematen dion, elkarrizketa inkluso gorputza ekarrita elkarrizketara, ez? Bizi dugu ere garai oso digital batean, eta azken aldian pentsatzen dut, ze elkargune presentzialek, ze berezitasun ematen diete elkarrizketei. Orduan, pizkada sakontzea ere, elkarrizketa filosofikoaren balioan, elkarri entzutea, elkar ikertzea gai baten inguruan, eta hori hor dago. Horretan, harritzen hau, edo irakurri nuen, badagoela orain joera bat gero eta gutxiago telefono hartzeko neraben artean. Bai? Beldur direlako elkarrizketa. Dinozu telefono deia, pentsatzen nuen... Ez telefono deia, hori bai. Bialtzea igual ahots mezuak bai, eta orduan nik entzungo dut, eta gero erantzungo dut, eta hor ez dago arriskurik. Elkarrizketa batean beti arriskua dago. Esaten dizunen galizia, pizkat urduri nago, nentorren guztu nago, baina pentsatzea bai, nora jungo da elkarrizketa? Elkarrizketa batek beti dauzka bere arriskuak, ez dakigu, zer erantzungo digun, esango dugun horrekin gero gustora galituko garen, bada pizkate abentura bat, elkarrizketan aritzea. Orduan, agian badagoela holako defentsa bat gaur egun, eta mugikorren erabilera ez dela bat ere elkarrizketa bidezkoa, eta orduan ere galdetzen nio nire buruari nola bultzatu gaur egun jende gazten artean ere elkarrizketarako guneak eta pizkat eroso sentitu horretan, eta ze balio ematen dion bizitzari horrek, ez? Gainera, aurrerago galdetuko nizun, baina, klaro, zentzu horretan, bilakaera zuk irakasle barkatu gisa ikusi duzun bilakaera teknologiko horrek ez dakit asko laguntzen duen irakaskuntzan harreman horiek eta elkarrizketa horiek izateko. Eta gero bestale batetik nagoen pentsatzen baita ere, elkarrizketa izango litzateke bizirik dagoen medio bat, nolabait esateko, eta audio bat bidaltzea
hilik dau, osea, bukatzen da bertan diskurtsoa, ez dau ezer esaterik, ez da? Eta gero zure diskurtsoa gainetik, baina ez dau ese etimologikamente konbenzer danak irabazte hori, ez da? Bai. Bada pixkat monologoen agian, ez? Izan aldira, monologo bat bestean atzetik, baina zailagoa da hori, ez? Elkarrizketaren jarraipenari hori mantentzea edo, bueno, bestera batekoa da. Orduan, ez dakit, planteatzen didazuna garazi teknologia berrien eragina egungo hezkuntzan da gure kezka handi bat. Eta orain irakasle guztio sartuta gaude digitalizazio ikastaro batean derrigor egin behar dugu. 30.000 irakasle daude erkidego mailan hori egin behar dutena. Eta, bueno, ikusten dut hor dagoela pixkat tirania digital bat. Nahiko ematen du oso emotikonoen bidez adierazita, oso modu pixkate kosmetika takit, simpatiko batekin, baina benetan horren atzean dagoela derrigor bai ala bai, dagoen gauza bakarra dela iraultza digitala. Nun daude iraultza politikoa. Gero eta gehiago iraultza hartu dugu teknologiarekiko lotua, iraultzaren ideia. Eske, ze polita iraultza gainera, eta ze beharrezkoa. Generoaren inguruko kurtsoak adibidez edo bullyingaren inguruko kurtsoak suposatzen dut eta pentsatu nahi dut baita ere derrigorrezkoak direla, ez dakit digitaltasunaren aurretik, baina dinot agian politikoagoak dira gai horiek eta baita ere garrantzitsuagoak hein batean. Erabat. Ez dakit nola ikusten duzun hori baita ere. Bai, ikusten dute lehentasun bat ematen ari zaiola batez ere momentu honetan horri eta digitalizatze prozesuari. Ez nuke nahi ere jauzi aurka edo alde teknologia berrien inguruan, baina bai ikuspegi kritiko bat zabaldu, hausnarketa bat, eta nik uste sartu direla pixkat gu bai liluratuta gaudela dana berrikuntza teknologikoa baldin bada ona omen da, eta txalotu egiten dugu, pentsa beharko genuk ere Microsoftekin eta ze negozio dagoen horren atzean, nola hezkuntza kolonizatu duen enpresa digitalen mundua, eta gaur egun kapitalismo digitalaren lehengai nagusiak datua diren. Ze gu pantailarekin gaudenean, pantaila ere guri begira dago. Gu de pantailari begira, baina aldi berean pantailak eskuratzen ditu gure datuak eta gero datu horiek saltzen dituzte. Orduan, airearen jabeek, hodeiaren jabeek, enpresa horiek, kudeatzen dituzte datu horiekin, hezkuntzan eta beste gai askotan, ari dira horiek eskuratzen, horiek saltzen, gu sartu gara bertan, eta uste du sartu garela oso modu akritikoan. Eta uste dut teknologia politizatu behar dugula, eta ikasle asko kejatzen dira. Bueno, uste dut itzialdiak ere ekarri zuela nekezia digital bat, ezin ginen digitalki bezarkatu, gorputzaren presentzialtasunak hartu zuen beste garrantzia bat. Baina, zentzu horretan ikasle batzu datoz logure handiz, berez, ia goizeko 8etan esna mantendu, eta haiekin hitz egin da, diote, egon naiz gauean bideoak ikusten, bata bestean atzetik, eta ordu batak, ordu biak, 3, eta gailu horiek nolako adikzioa sortzen duten. Orduan, nola regulatu horiek, nola elkarbizi beste modu batean haiekin, eta gainera, arreta motari begira, kuriosoa da, esaten dute 15 segunduko bideoa badira, bata bestean atzetik ikusten nabil, 2 minutu, 3 minutukoa badira ezin ditu jarraitu, eta hala ere pasatu dut ordu oso bat bideoak ikusten. Orduan, paradoja hori ere seinalatzen zidaten, ez? Javier Etxeberriak, filosofoa dio, gu garela gaur egun teknopertsonak. Eta bera planteatzen du, bizi garela 3 ingurune desberdinetan, ez? Ingurune teknologikoa, hiria eta natura. Eta planteatzen du horrelako behar bat, ez? Belaunaldi berriei oreka bat emateko haien artean. Eta gehiegizko presentzia daukala, ez? Bizimodu digitalak, ez? Orduan, nola zeharkatu egon hiruretan eta hori osasuntsuagoa delakoan, ez? Eta gizartetik atera behar da, logikoa denez, enpresentzat eta abar erraminta edo tresna baliagarria delako, ez da, zuk esan duzun moduan, gure informazioa bere ganatzen dutelako etengabe, orduan haien partez ez da aterako, ez dakit nola baiteko intentzioa, mesedez, ez erabili mugikorra 5 ordu egunean zehar, ez? 10 ordu erabiltzen baduzu haientzat hobeto, beraz. Bai. Berri hori politikoak izatea edo nolabait mugitzea guk
ez dakita, kritikoagoak izatea gizarte gisa baita ere, ez da, lo egon beharrean zentzu horretan edo. Bai, pixkate inertzia gisa hartzen dugu hori bai, ez? Eta gainera, bueno, dago FOMO deituriko joera hori, ez? Galduko du zerbait, eta gehiago uste dute gazte direla horretarako auskorragoak, zoritzarrez, klaro, batean identitatea taldean eukitzea eta galtzen badut zeo zer, nire lagune jarri dutela Instagramen, gero ezin izango dut hitz egin horri buruz. Eta orduan presio horrenpean, une oro egon geldi etenik gabe konektatuta, ez? Orduan, karo, nekezia horri buruz ere hitz egiten dute, presio horri buruz hitz egiten dute, eta bueno, da pizkat nola horni buruz hitz egin behintzat haiekin, eta zalantzan jarri inertzia hori, izango zen beste mandamendu bat, ez dagoena liburua. Urrengo libururako hori. Baina, bueno, bai, oize. Zalantzan jarri dana. Badagoena eta nik uste dudana gehien betetzen dudana da bidaiatzearen kontu hori. Ez dakit zerk ezberdinduko luke, ez da, agian bidaiatzea gauza bat da eta turismoa egitea beste bat, egia da gaur egun turismoa egitera bultzatzen gaituztela, eta dena dagoela gentrifikatzen geroz eta gehiago, hori izango litzateke agian hipermandamentu, zaila da niretzat hitza, hori hipermandamentu gisa izatie, hipermoderno mandamentua, edo bidaiatzea edo nola iruditzen zaizu nolabait gizarte hau sorturiko behar bat dela. Baina, sensazioa zu diozuna garazi turismoaren mandamendua dagoela, turismo egiten mandamendua, ez? Eta orduan, bueno, bidaiatzeko modu asko daudela. Hore, liburuan aipatzen dute peripatetikoen paseoak, ez? Hitz egiten elkarrekin paseatzen eta elkarrizketa bera da bidaia bai, ez? Ni sentitzen ditut barne bidaia asko bai liburuen bidez egin ditudala, batzutan gehiago aspertu naizela bidaia turistikoetan, ateratzen betiko argazkia ohiko tokietan erabat masifikatuak, eta falta dela horrez, benetako bizitzaren gunea hor. Orduan, egia da, agian bereiztu aldugula ibiltari izatea edo turista izatea, bidaiatzeko ere modu asko egon daitezke, baina, bueno, saltzen diguten eredu hori zein da, ez? Eta, saldu dituzten gailuekin, ara joan, selfia datera eta sareetara igo. Lagun batek esaten zian Louvren egon dela duela gutxi, kola luze bat Mona Lisaren aurrean, bertara heltzerakoan, atera selfie bat, iaia margolana begiratu gabe, eta gero azkenean zin da kontua. Batez, ni hemen egon naiz. Berdin dio nun, baina ia ez da bidaiatzeko selfie modu narzisista bat, edo, bueno, ez dakit, erakustea, ni ere naiz konsumoaren gizartearen parte, zer da jartzen duguna bidai horietan, taberna batean kaina bat hartzen, paseo bate ondartzan, eraikuntz horren inguruan erakutziz, gu bai akigu disfrutatzen, ez pentsa, ez? Plater tipikoaren argazkia hori ere. Bai, horrelakoak batez ere ikusten ditut, eta bueno, orduan, baten batek, gustu egiten badu, behitu, hemen ere kontua ez da, erabat esatea ez denik egin behar, baina nik galdetzen nire buruari horrelakoetan ikusi nahi zenean, zer gekarri nago ona, ez badut gustoko, eta ez du sentitzen hor biziposa handirik hemen, ia oporrak bihurtzen dira zentzu horretan lana, eta aisialdia programatu eta aisialdiaren lan negozio horretan gero ere pentsa genezake ekologismotik ze ondorio dakartzan guzti horrek, baina orduan erpin asko daude kontu honetan. Eta FOMOarekin harremanduta ere badagoen batean aipatu duzuna, hemen egin behar dutzek, ez dakit, artelan hau ikusi behar dut dana, zerrendan bete eta bada. Eta gero uste dut baita ere oso garrantzitsua dela, nire iritziz, bidaiatzen zaudenean jendea, bertako jendea ezagutzea, eta geroz eta ustuagoak badauz, ikusten zoazen leku horiek ezinezkoa da, eta gainera egia da, turismoak ez zaituela orokorrean eramaten horra, edo gehien jota, merkatu tipiko bat ikusiko dugu, 5 minutu dituzue buelta bat emoteko. Eta, klaro, jendea bai, ez dakit, aberasgarria da, eta pentsamendua nolabait edatzen laguntzen dizu, ez da, beste kultura batzuetako jendearekin berba egiteak. Ez dakit. Hor kokatzen da Greziar filosofiaren jatorria diote, bizkate bidaiatzearen eta beste kulturen ohiturak ezagutu ondoren, norberaren ideia batzuk zalantzan jarriz, ligarria da, aniztasun hori esateko,
gu dauzkagu jainko eta jainkosa hauek, baina beste toki batean beste batzuk, orduan gurea dira benetazkoak, besteen afaltzuak, nola hasi gaitezke pixkat erlatibizatzen eta bide berriak irekitzen, baina egungo bidaiatzeko moduan, esaten duzu moduan, horietan behintzat ez dago aniztasunarekin topatzeko aukera handirik. Gainera, hiriko erdiguneak gero eta gehiago frankizien hildotik berdintsuagoa dira. Orduan, iaia edonon egonda, gaude kapitalaren tokian, ez? Orduan, bueno, nola irten, nola biatu bazterguneak, hori izango zen beste kontu bat, ez? Bueno, jarraitu genezake honen inguruan, baina gaiz aldatzearren baita ere, badakizu gaur egun esango nuke, gaur egun, baina duela nahiko daudela modan autolaguntza liburu horiek, ezta? Ez dakit zer iritzi merezi dizuten. Beitu, garai batean laguntza bilatzen nuen horietan aspaldi, eta ez nuen ezer atera. Orduan, gerora Eba Youth eta, badaude autore batzuk hori ere zalantzan jarri dutena, eta konbentzitu naute gehiago. Baita ere pentsatuz, autolaguntza hitza dela nahiko sintomatikoa, ze hor ere liburu aipatzen dut, nork eskatuko luke zute baten inguruan autolaguntza, eskatzen duzuna dela norbait laguntzea, ez? Eta orduan pixkat ea bakardadearen seinales ote diren, ez? Eta individualismoaren seinales ote diren, ez? Zu zeuk lagundu behar zure burua, ez zaitu inor lagunduko, nun dago bizitza kolektiboa, nun dago laguntza eskatzea eta euskortasuna erakustea bai. Orduan, egia da liburu horiek baita ere, kriston arrakasta eduki dutela eta batzutan liburu denda batetik joan da psikologiako apaletan, ia autolaguntzarako zera badagoela, etiketa badagoela, eta, kuriosoa da, ze, zuretzako bakarrik izango balitz, eta erabat masa moduan salduta, ez? Autolaguntzarako aholku berdinak mundu guztiarentzako. Orduan, egiten zaizki pizkat bizitza psikologikoaren simplifikazio bat. Eta askotan, coachen estilo hori jarraituz, ez? Sinistu zure buruan, alduzu, zure ametsaren bila joan, ez dakit, igual niri momentu batean lagun batek taberna esaten baldin bai, igual eskertzen diot. Baina... Edo ez. Edo ez, baina horrela aholku anonimo universal gisa, uste dut dela gizarte neoliberalaren estilo bat, autolaguntza saltzea. Inigo Antzorregi egon zan hemen, ez dakit irakurri duzun Nire minaren etxean, bere liburua, baina baita ere berak bai aipatzen zuen iruzur handia dagoela autolaguntza liburuen inguruan, eta bai uste dut hori oso arriskutsua dela, ez da gure osasun mentala zein fisikoa obietate bat ere bada, esango dudana, baina baita ere hori kapitalismoaren produktu bat bihurtu izan, ez da, edo besterik gabe ez dagoela sakontasunik. Bakarrik dela esan duzuna, zu pizkat baitaren Mr. Wonderfulekin harremanduta, Inigok ere aipatzen duela, ze feliz ja, justo hori aipatzen du bere liburuan, ze feliz ja, zu, eta ez dakit beste mundua naiz eta oso ezberdinak garen gure artean. Nola da posible gu gero erortzea hor, trampa horretan, ez da? Bai, egia jarraitu nuen bere elkarrizketa asko gustatu zitzaidan eta planteatzen duenarekin oso sintonian sentitzen nintzen. Gero egia da, askotan, txarto gaudenean egitugu irtenbide askotan urgenteak, ez? Eta orduan, iaia edozer erosteoka pasa gara benetako sufrimendua dagoenean eta askotan dago giza bizitzan, ez? Orduan, horretan jaustea posiblea da. Zer agian den importanteagoa? Urgentzia baino gehiago pazientzia pur bat, ez? Eta, nola kokatu gertatzen ari zaiguna, nola eman denbora bat, nola ez sinistu gehiago alako formula magikoetan eta harinetan, ze askotan, igual, arazoa hori bera da, ez? Eta niri, zoriontsu izatearen mandamendua tristetzen nau. Ze orduan, sekula ez dut maila ematen. Eta izango naiz uste bezain zoriontsu, ostras, eta are gehiago, ikusten badituzu besteen argazki horiek Instagramen, jendea oso zoriontsu dabil, eta konparaketa etengabean ari gara, eta ikasle batek ere kontatuta. Eske, hondartzan banago eta lagun baten jartzen baldin badu, parrandan dagoela argazki batean, zeiten nik hondartzan, parrandan egon beharko nuke. Baina alderantziz izan da, parrandan egon eta hondartzan dagoenaren argazkia jasota kontrako tokian nahi du egon. Orduan, zoriontasunaren presio hori, bihurtzen da
zoritxarrekoa. Eta orduan, bueno, PSOA, egun autoreari helduz, gustatzen zait berari galdetzen dionean kazetari batekea zoriontzua den, bera dio ez, baina batzutan pozik nago. Bueno. Ez que hori izan nire filosofia ikasten nuenean Moodeleko pasahitza ahaztuz gero, badakizu jarri alzen nuela galdera bat, eta zen, zoriontzua zara batzuetan. Justo, bai. Egitu. Eta hori da. Ez que baita ere fedea, badirudi fedeak itzutzen gaituela, eta gian fede gitziago eta filosofia gehiago baita ere hein horretan gauzak ez direla polarizatu behar, edo ez dela mutur bat edo bestea, ez da ulertzaia hori. Horrek agian sendatuko gintuzke pizka bat. Pizkatxo bat, bai, hori uste dut, tristura bera patologizatu egin dugula. Eta, bueno, onartzea hori ere giza bizitzaren parte dela, eta gure mugekin, eta ematen du, eman behar dugula une oro gure hoberena, beti up, beti top, beti, eta orduan, bueno, hazkunde pertsonalean sartuta, niretza da, enpresen logika, psikologia eramatea, salto egin dugula, ekonomiako diskurtso konkretu batetik, norbera, bere bizitza enpresa balitz, eta bebai, berdin kudeatuta. Eta, bueno, hori agian beste era batera hartzea giza bizitza ez legoke txartu. Agian urretziki batek ikusiko luke ez dela logikoa, ez da. Munduarekin egin dugu berdina, aldaketa klimatikoaren edo gure naturaren harremanarekin egin dugu berdina. Dinot, baliabideak mugatuak dira, mundu guztiak daki, baina zu jarraitzen duzu aurrera mugatukoak izango ez balira bezala, amaiera berriro ere badinot, ume batek nik uste dut argi ikusiko lukela, agian zure umeekin ez dakit honelako eztabaidak dituzun, edo batzuetan ziur perla batzuk botatzen dituztela hortik, ez da, jakintxu gisa dinot. Bai, gustatzen zait haiekin filosofatzea, eta askotan sentitzen dut presokratikoen galdera berdinak, zikitan, eta zelan, misterio hori, ze ondo harrapatzen duten, eta batzutan ere botatzen dituzten, alabak esaten zian, filosofiako liburuetan zebati dira beti gizon itxusiak eta zaharrak, eta horrelako igual gauza oso evidentea, baina batzutan erregea biluzik dago, eta batzutan behar duzu entzun, beste nunbaiten, freskotasun horrekin, ez da aditua izan behar gauza zentzunak esateko, kontrako askotan esango nuke, eta horretan batzutan umeak entzutea oso pista ona da, Eta alabaren iruzkinarekin harremanduta, bai galdetu nahi nizun, baita ere aurrerago berriro ere, baina aurreratuko dut, nire garaian filosofiako ikasketak ziren oso eurozentrikoak, eta hori da gizonezkoetan guzti zentraute. Ez dakit bilakaera bat egondan, zure kasuan ikastolan, eta gero, espero dut baita ere, unibertsitateko graduan, ez dakit. Bai, hor rebizio handia egiten ari da, ez bakarrik filosofian, baizik eta jakintza gehienetan, zorionez, eta, ni nabile Agora Filosofia elkartean, eta duela urte pare bat antolatu genuen filosofiatik ezagatutako emakumeak ikastaroa, pizkate, sartu dira orain Hannah Arendt eta Simone de Beauvoir programazioan, diot, ez da gauza asko, baina badira... Zambrano badau baita ere edo? Ez dago sartuta, baina orain lehenengo mailakoan uste sartuko dela. Badago horrelako tendentzia bat, agian gauza txikia dira, baina, behintzat ardura, kezka, galdera egon badago, ez? Eta niri hori, piztan iruditzen zaite Marina Garcés, filosofa, Kataluniako pentsalaria, duela gutxi Olat Michelenak itzuli du bere filosofia amaitu gabea liburua euskerara. Bale, esneki, Bai, eta propio egin du Marina Garcések hitzaurre bat euskerako bertsioari begira. Eta justo horrekin Olatzek bira espazioan Bilbon egiten ditugun kafe filosofikoetara eraman zuen gaia, eta zen nola pentsatu bide hegemoniko batzuetatik kanpo, ez? Nola pentsatu estandarra ez den hizkuntzan, gero eta gehiago papersak eta unibertsitatean ingelesez behar dute izan, nola balintzatzen duen horrek pentsamendua, nola pentsatu akademiatik kanpo, nola pentsatu gizon Europe hartzuri izatetik kanpo, nola pentsatu orduan, planteatu zituen talde txikietan galdera batzuk eta beti mugetako kontuak, ez? Eta asko gustatu zitzaidan, eta bere Marina Garcésen liburua eta itzulpena, Olatzen itzulpena oso gomendagarria da.
Bai, Marina Garcés orokorrean superpotentea iruditzen zait eta da justo hori esan duzuna. Osea, bere perspektibatik ez da, atzekoak ikusten eta berrikusten, hobeto esan da. Bai. Eta berak aipatzen ditu, autore afrikarrak, asiarrak, ez ezagunak, baina bera landu ditu. Orduan, askotan esan du, inbarko genuke, ez? Baina berak, egin du, eman ditu aurra pausoiek eta bibliografia ematen dizu, ez? Orduan, haukagu egiteko bidea eta solasaldia pizkatxo bat, solasaldi filosofikoa zabaltzeko bidea. Eta olatzen meritua da, euskeraz irakurrita, niretzako, hobeto jarraitzen dela, gazteraz baino. Orduan, itzulpen zoragarria egin du. Meritu handia da hori, egiten diote bendik, Bai, irakurri beharko dugu, danok, eta baita ere kafe filosofikoa esan nahi baduzu non egiten dituzuen ohituraz eta abar, entzulegoak jakin dezan, ezagutzen ez baditu. Bai, kafe filosofikoen praktika hori izan da, antza Parisen, hasi zen, Bastilla inguruan dagoen kafetegi batean, 1982an. Eta Martxoaren... aurkeztu genuen ez hori pizkat ikusi genuen nundik eta antza lagun talde bat zegoen egunkariko albiste batzuk komentatzen eta tabernan zuden inguruan batzuk gerturatu ziren eta egon ziren tarte luze bat hitz egiten gai bati buruz, albiste bati buruz, hurrengo domekan berriro joan zen eta jende gehiago gerturatu zitzaien. Eta orduan hasi ziren hori jarraipen bat ematen. Eta jarri ziren hori, hitz hori. Gaur egun daude Buenos Airesen ezaguna den Etxeberria kafetegian kafe filosofiko bat, baita Santiago de Txilen Bugo Rojo, eta Europan zehar ere asko. Eta gu bai animatu ginen elkartetik, Euskal Herriko toki batzuetan kafe filosofikoiek antolatzera. Pote filosofikoa ditzen diete Gipuzko aldean. Segero kafe asko ere ez da hartzen, baina egiten ditugunean Gardoak edo dena dela. Baina ni Bilbokoetan nabil, biran, eta oso pozik. Jendeak errepikatzen du, jende berria dator. Norbait gonbidatzen dugu 20 minutu hitz egitera gai baten inguruan, eta gero beste ordu terdi egoten gara, guztira ordu terdi. Ez gara gehiago luzatzen, nahiago dugu pizkate gogoz gelitzea eta gero igual pote bat hartzen jendea jarraitzen du, baina nahiko zurruna gara horrekin, eta egiten dugu hor saio bat, hilabetean behin, eta esan bezala oso atsegina da. Eta jendea oso pozik irtetzen da. Jende gaztea dator, jende nagusia dator, belaunaldien arteko lotura daude, bai. Eta pentsatzen nuen zergatik efektu hain pozgarria dauka. Agian, eta gaur egun ere irakurketa klubek hartu dute nahiko arrakasta, agian digitalizazio garai honek gorputzik kanpoko informazio asko dago, komunikazio asko, baina komunitate gutxi. Buljanek dio gero eta komunikazio gehiago eta gero eta komunitate gutxiago, ez? Ia kontrako logika dagoela bertan. Eta agian, gorputzak elkartzerakoan, hitz egiteko modua, desira transmititzeko modua, desberdina delako, eta dena dela, ari dira mugitzen, jendea dator, ez dira masiboak, ez dute izan behar masiboak, baina, taldetxo bat goaz eta ondo pasatzen dugu, eta gure artean pentsatzen dugu, ikerketa komunitario bada, gai baten inguruan, uste dut horrek ere badaukala bere balio politiko asamblearioa, eta, Gasteizen egiten dituzte, Detap tabernan, Bilbon Bira tabernan, Gipuzko aldean mugitzen dira batzutan Tolosan, beste batzutan Beasainen, eta gero orain Iruñan ere hasiko dira Laban. Orduan, bai. Interesgarria, Iñigo. Eta gero, politikoa den beste gai bat, zelan daramazuzuk aita izatearen kontziliazio hori, eta baita ere, zure aitatasun prozesua nola izan zen, pizka bat? Bai, gero zenbat aita izateko modu egon daitezken, ez? Nik uste dut naizela nahiko aita angustiatua. Eta orduan joera daukat ikusteko arrisku posibleak, eta ez diet horretan nire seme-alabei laguntzen. Orduan, saiatzen naiz pizka bat, zelan lagundu oso gainean egon gabe, ez?
gaur egun ikusten ditut agian, ez, bi joera, ez, edo asko umetu eta dana egin eta hiperprotekzio hori, ez, eta batzutan bestea ere bada, erabateko bazterketa, hori mugikorra, Justu, bai. eta ez mantzaparik, ez, eta Garraiobide publikoetan ikusten da asko hori barkatu baina bai. Bai. Lagun batek dio, esan duzu? Bueno, bera telebista piztea dela umeak itzaltzea, ez? Eta orduan tarteka behar duela hori, ez? Bai, orduan, bueno, galdera moduan bizi daitatasuna. Eta gustatzen zait ere lagun batzuekin hori konpartitzea, ze horixe, ez? Ez dago eredu bakarra, zorionez. Eta, bueno, gaurko galdera agian ez dira gure gurasoen galderak, ez? Agian gure gurasoen garaian nik Koldo Mitxelean ikasi nuen Gasteizen, eta galdera zen kale borrokan sartukoa edo ez. Claro, bai, eta kezka... Kezka bat gurasoena zen, militantzia politiko konkretu baten inguruan, eta agian gaur egun dagoen gurasoen kezka da noiz emango diogu mugikorra, zer egingo du horrekin, zer ikusiko du. Egia da, UNESCO-ren txostenean agertzen dela 12-16 urte bitartean daudela pornografia kontsumitzailerik handienak orduan, karo, eta gero horrek ze harreman sexualizatera bultzatzen ditu egungo gazteak, ze pornografia eredu maskulino eta ze sexu harreman mota bilatuko dituzte, eta, karo, bebai, ematen diegun gailu horren atzean, zer dagoen, ez? Zenbat leiho mundurako, eta nola horrekin bizi dugun ere guraso moduan kezka, ez? Eta ez bakarrik mugikorraren barruan, esan duzun mugikor horren atzean dagoena, koltan kontua, nola Afrikan dauden, dana ekologikoki ikusita baita ere, eta beste gizarteak ikusita, edo zapustuta baita ere. Zaplasteko bat izan zen niretzat, Bilban Kokotziko analistari entzutea, igotzen dugunean argazki bat sareetara, dela 24 ordu lau onbila piztuta mantentzea bezala. Osea, gastu energetikoa ere badagoela hor, handia, eta ez gaela horretaz oso konstiente, ez dagoela oraindik hori politizatua, baina, bueno, ari garela une oro horiek erabiltzen, baina hor daude bunker batzuk, eta bunker horietan energia kontsumo itzela. Toki fisikoetan, ze ematen duela toki garbia, ez, odeia, baina benetan nunbaiten daude kable guzti horiek eta lehenengo munduan, segurazki, ez? Bueno, arazoa da, eta batzuk antza daude Finlandia eta Norvegia aldean, batez ere, hain handia direnez, dauzkaten behar dituzten datu baseak, tokiak, asko berotzen dira, eta orduan lehertzeko, gehiegi berotzen baia, lehertzeko aukera omen dago, eta orduan behar dute hotza eta baita ere oskailuak inguratzea. Eta orduan inguruko herriko batzu diote, entzuten dutela txistu bat, eta hori da, hainbeste gailu elektroniko piztuta aldi berean egoteagatik. Orduan, bueno, hor dago ere beste hildo bat, ekologismotik agian ikusteko eta gue bai pentsatzeko gure erabilera horren inguruan, baina, bueno, aita moduan galdetu dira, juna izenun baitetik. Elkarrizketa bizi dago. Baina egia da, asko posten izela aita izateagatik, eta ez dakit, niretzako da maitasun bat oso berezia, ez? Eta, bueno, ondo pasatzen dut haiekin bai. Ziur. Ze polita, onkitu nauzu herri ere. Eta zuk aipatu duzu, aita egoteko hainbat modu daudela, eta filosofoa izateko edo filosofa izateko baita ere, ez da? Agian ez bakarrik filosofiaren mundutik dinot, ez dakit, arte, musika edo referentziari dekozun egin horretan. Niretzat Anariren liburua, zein abestiak, filosofia nahiko dekote. Era bat. Nik uste gaur egun gero eta gehiago ere bilatu behar ditugula hor eta zubilanak, ez, hizkuntza ezberdinen artean. Eta horretan filosofia bai eta Marina Garcesek dio euskala bi plano horiek, ez, tensio bat, Platonen akademia eta Diogenesen kupela, kalea eta akademia, eta beti ere mugalaria dela, eta hizkuntzekin ere mugalaria, ez. Eta horretan Agora elkarteko helburua ere bada filosofia gelatik ateratzea,
espazio publikoetara, kafe filosofikoietara, elkarrekin pentsatzeko gune irekiak eta biziak, eta horretan niri klase hasieran normalean zita batekin hasten dugu, eta ekarri behar dute ikusten ari garen gaiari buruz gure ritual txikia da, ez? Egun bakoitzan ikasle batari tokatzen zaio, eta orain ari gara heldutasunaren gaia lantzen, Danten testutik abiatuta, ilustrazioa dela adingabetik atera eta heldua izatea, orduan zer da heldua izatea, eta bakoitza ekartzen du zita bat, eta zita horietan batzutan daude musikarien, haie bilatzen dute zita, esaldia, eta batzutan daude hori, Edonoren aurrekoan Einsteinen zita bat ekarri zuten, esanaz, heldua izatea da, norbere buruaz kezkatu beharrean, hastea besteengandik kezkatzen. Zertan zaude alde, kontra edo zein da zure ondorioa, hori pixkat egituratzen dugu, baina orduan, Einstein baina ez da filosofoa, filosofatzeko, pentsatzeko, ez da titulu hori behar. Hori da, ikastolan gogoratzen ari nintzen orain, egin zenuela ariketa gurekin, baina zer da bizitza. Gogoratzen dut adibidez klaseko lagun batek ekarri zuela Extremoduronen abesti bat, nik ekarri nuen Itaka poemaz dudala gogoratzen. Autorea, baina egia da, eta gainera transversalitate horrek berriro ere aberazten duela asko. Hori da, oso polita dala baita ere. Baina eta bukatzen jun behar garenez, baina berriro batuko gara laster, ez dakit zerbait geratu zaizun esateko, edo agian hori, zuer asko, eta zorionez, beti... Hori, noski, baina zerbait inozuna. Ze harin joan zaidan elkarrizketa, baina beti zehozer esateko izatea pozgarria da, ze horrek planteatzen du hitz egiten jarraitzeko gogoa, orduan azkenengo kontua aipatu duzula, zelan filosofatu beste arte, poema, sinema bidez, hori izan zen, Jon Gerediaga nire lagun minarekin egindako proposatutako ariketa bat, eta zen Miguel Hernández-en poema batetik, Hiru zauriak, hiru zauriekin heldu nintzen, bizitza, maitasuna eta heriotza. Eta orduan, hori izan zen guretzat inspiratzeko esateko, guazen pizkatxo bat, hiru gai nagusi, bizitza, heriotza eta maitasuna, horri buruz elkarrekin pentsatzera, eta zuei pasatu genizuen testigantza eta zuen ekarpenak izan ziren aberazgarria guretzat bai. Ze polita, eta gero hori gogorazit, Ilargiaren inguruko liburua aipatu zenidan duela gitzi, Durangoko azokan aurkeztu zenutena, hori oso interesgarria da baita ere. Bai, 15/55 argitaletzea, Oiartzungo argitaletxe txiki eta oso ederra da, Xabi Salaberria dago ere topera, eta ateratzen dituzten gauza mimo handiz, eta azkenengo liburua izan da hori, Mare deitzen da, Ilargiari poemak, eta bai, orduan jartzen dituzte hainbat poeta, Ilargian antza garai batean pentsatzen zuten itsasoak edo lakuak zirela, eta orduan bakoitza dauka izen bat, eta izen hori eman diote poeta ezberdinei, eta hor bildu dituzte, eta bai, hori ere filosofia, poesia, zientzia bateratzen dira, uste dut hor jakimina dela kontua, egungo hezkuntzak, esaten zuen Freudek, hezkuntzaren beharra dela ikasleak bere buruaz beste egitera desanimatu, hori nahikoa dela. Pentsatzen dut ze punturaino, behintzat esatea, zelan biziposa pixka transmititu, poesia, arte, kulturaren bidez, literaturaren bidez, zientziaren bidez, esan nahi dut, egungo hezkuntzak betetzen du jakin hori piztuta mantentzea edo presio akademikoak ito egiten du erabat hori, Zuk zer uste duz? Galdera hori bota nahi dut behintzat, pentsatzeko gure hezkuntzarako bidea zein den, niri digitalizazioaren ikastaroa kontrako efektua egiten dit, baina, zein dugu. Amis bihurtuko zara, orduan. Gutxinaka. Orain dekozula mugikorra, baina orain konektatu. Zu ez dekozu WhatsApp moduko aplikazioak eta horrelakoak ez da. Ni daukate mugikor hori tapaduna, eta nahiko bazilatzen didate horrekin, baina, batzutan ere ematen du narkotrafikanten esaten diatik ematen du hori ez lokalizatuaz egoteko eta harin sakarrontzia botatzeko mugikorra dela.
baina gustatzen zait batez ere erotzen hauelako asko WhatsAppen kontu hori. Guztiz. Eta orduan, bueno, norbera bilatu behar du bere modua gustora egoteko hor, ez? Eta ni momentuz horrekin nabil nire ikasle garaiko lagun batek kontatzen zidan berak tesia egiterako orduan, mugikorra baztertu behar izan zuela. Ze, arreta mantentzeko, irakurtzeko deskan zegoen hori tesia egiten eta esaten zuen, batean, bideoa sartzen da, katutzu batzuk, ze polita, ze majoa, bidali dena, eta ja, arreta galdu dut, eta orduan ezin zuen irakurri 5 minutu jarraian, holako mezua jaso gabe, eta orduan, kendu behar dut. Eta orduan, bueno, norbera bebai babestu behar da. Hori da saltzen digutena, derrigor, baina aldi berean agian pixkat hori politizatu eta horretaz apurra babestu beharko ginelakoan nago. Guztiz, nik adibidez beharrezkoa dut guztiz lan egiteko, baina egia da gero antsietate handia ematen didala, eta orduan bakoitzak ikusi behar du behar baduzu, baina zein heinetan, eta berriro ere limiteak jarri, ez da mugak eta ondo eraman. Bale, Inigo, bukatzeko proposamen bat egin nahi dizut, dela bata besteari liburu bat gomendatzea, eta ez badugu ezagutzen edo ez badugu irakurri, horrengoan elkartzen garenean San Jordi modu bat egitea. Bai, proposamen polita da. Hasiko naz ni esaten, dela Marina Garcesen liburu bat, baina nueva ilustración radical. Ez dago itzulita, así que hemendik olatzi esango diogu baita ere, Kriston liburua dela, ziur irakurri duela, baina hori itzultzeko benetan oso liburuzka txikia delako, baina oso handia aldi berean, oso gomendagarria. Irakurri duzu? Ez dut irakurri, baina badaukat. Osea, pilatzen ezkian liburuen artean, eta horrek ere batzutan sortze egite ansiedade puntu bat, zenbat irakurri nahi duan eta denbora behar da, baina hor ere baretu beharrean, eta irakurritako hori dastatu, eta ez bihurtu hori mandamendu bat. Eta niri, saiakera bat gustatu zaidana da Norena Hertz pentsalariaren bakardadearen mendea. Eta, bueno, nahiko egin zait nahiko kitzikagarria pentsatzeko ere gure inertzia batzuk, eta, bueno, orain hori atorki gura. 5 minutu barri igual beste bat esango dizure, baina, bueno, hori da. Nik bilatu beharko dut beste bat ez daukasuna, beraz, hori, baina ikusiko gara. Mila esker, ondo baritzuzu esarkatzen gara, da bukatzen dugu zara zaldi edera hau. Eskerrik asko, Inigo. Zuri gara, zi.